Kaixo, saiotegia Paula izan naiz, psikologa eta psikoterapeuta eta COVID-19-aren harira elkarrizketa bat egin dut hitzakoekin eta bertan hitz egin dugu gaur egungo egoeraz, gizartean donari giran eramaten, zaintza, gomendioak eta abar. Beraz, gonbidatzen zaituzte elkarrizketa irakurtzera eta zuentzako lagungarri izango delakoan, besarkada virtual bat denontzako eta eskerrik asko. Urren arte.